Kaixo, nire izena Tobias da, eta 4.3 zereginean berriro errepikatu behar dut. Bideo honetan, atxera elikadura digitalaren bi adibide aurkeztuko ditut, bate izango da testuzkoa eta bestea bideo bidezkoa edo audioaren bitartez. Joango naiz nire Gmailera eta hemen nire ikasle imaginarioak bidali dituen ariketak zuzenduko ditut. Lehenengo adibidea testuzko atxera elikadura izango da. Lehenengo adibide honetan ikasle baten idazlan edo esaldi batzuen zuzenketak egingo ditut Word dokumentu batean, eta jarduera mota idazlan baten zuzenketa izango da. Kasu honetan testuzko atxera elikadura erabili dut, zuzenketak eta iruzkinak idatziz, edo esaldi txikitxoak idatziz, eta ikaslei zuzenduta dago. Ruta erdi gidatua da, ikasleak zuzenketak ikusi ahal izateko, baina ez dago azalpenik pausuz pauso. Honen abantaila izan alda azkarra dela eta erraz gordetzen dela, baina desabantaila izan alda ez dela oso pertsonala eta batzuetan zaila izan daiteke ulertzea. Adibidez, zuzenduko ditut esaldian, asteburuan nire lagunekin parkera joan nintzen, jarriko dugu parkera joan ginen, hemen. Atxoko eguraldia ona da eta asko disfrutatu genuen, atxoko eguraldia ona zen. Eta futbolean jolastu genuen eta gero izoski bat jan genuen. Hau ondo txat emango dugu, beraz jarriko dugu ondo. Orain, bigarren adibidea, bideo bidezko atxera elikadura izango da. Bigarren adibidean, pantalla grabatuko dut eta audio nire ahotsaren bitartez zuzenduko dut bere jarduera. Jarduera mota berdina da, idazlan baten zuzenketa, baina hori, kasu honetan ahozko azalpena izango da. Ruta gidatua da eta pausoz pauso azaltzen dudalako, baina abantaien artean pertsonalagoa dela esan dezakegu, baina desabantailaren artean denbora gehiago behar dela egiteko eta ikusteko. Irakurriko dugu, atzo nire lagunarekin joan nintzen mendira, baina euria hasi zuenez etxera bueltatu ginen. Hasi izan beharrean jarri behar dugu lehenengoa atxerekin, beraz hau zuzendu beharko genuke. Gero Donostiara joan ginen izoski bat jateko asmoarekin. Donostia izen propioa denez, jarri behar dugu lehenengoa maiuskulas. Zure anaiak esan zigun bihar etorriko dela gurekin jolastera. Esan zigun, ez, esan digu. Hau orain aldian jarri beharko du. Hau izan da nire atxera elikadura motak, espero dut erabilgarriak izatea eta eskerrik asko entzuteagatik.